Bueno, Irurtzungo festak pasata, ja jendea oporretan joaten hasi dela enteratu gara. Eta, hemen geratzen gareno, ze egin dezakegu Irurtzunen, Lore? Jolín, Josepo, pila gauza daude egiteko. Nik eta zuk gaur Irurtzungo biztanle guztiei erakutsiko diegu piztinetan ondo pasatzeko 1100 proposamen. A lo loco! En un país multicolor nació una abeja bajo el sol. Tomando el sol, tomando el sol. ¿Qué más podría hacer yo en esta mierda de rincón que otra cosa que no sea tomar el sol? Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Me see the hit man a come. See me say me just can't done.
Bueno, ikusi duzuenez, Irurtzunen primeran pasatu dugu udan. Eta bueno, orain ikusiko dugu ja besteek guk bezain ondo pasatu duten beraien oporretan, bai? Goazen Irurtzundarrak munduan ikustera. Ai, guazen Lore, ni hotz pixka bat hartzen nahi naiz, ja, Bai, ni nago supergustara. Venga, guazen. Ara, Irurtzundarrak plagan! Hau baita ben! Eta ondo pasa porretan! Irurtzundarrak! Kaixo Irurtzundarrak! Hemen ane, Brasilnek, bueno, errekatik oso ona dago ura, Aupa ITB-ko Irurtzungo lagunei, Suitzako gailurrontatik besarkada bat deneri. Aupa zuek, bueno, hemendik agur bat, Tonto herri ikaragarri hauetatik, ikaragarrizko guraldia, eta gu primera. Eta hau ez hitzarra be, taldekideak. Aupa Irurtzundarrak, Oriotik! Aupai!